Joan den asteartean agertu nintzen Eusko Legebiltzarreko Ogasun eta Finantza Batzordearen aurrean gure sailaren aurrekontua aurkezteko. Aurrekontuaren ezaugarri nagusia bere kopurua da. Kopurua guztira 653 milioiko izan zen, eta honek esan nahi du aurreko akitaldearekiko 6,6ko igoera izan dela, eta 2024ko ekitaldearekiko 16ko igoera. Sail hau, aurrekontu hau hala ere banatzen da atal desberdinetan. Atal nagusia, unibertsitatei dagokiena da, eta hemen ia 500 milioi euroko aurrekontua dugu. Gero, honi buruzko zehaztasun gehiago emango ditudanak. Ikerketari eta berrikuntzari dagokionez, guztira, naiz atal desberdinak diren, guztira 151 milioi euroko partida da. Beraz, eta hemen ikusten da zein tamainakoak izan diren igoerak, azpiegituren kasuan izan ezik, jaitsiera txiki bat aplikatu dugula, beste guztietan igoera nabarmenak dira. Unibertsitateari dagokionez, esanguratsuena da Euskal Herriko Unibertsitateari dagokion aurrekontua, eta horretaz arituko naiz orain. Guztira, 226 milioi euro esleitu zaio unibertsitate publikoari, eta honek esan nahi du aurreko urtearekiko 6,1ko igoera izan dela partida honetan, eta hemen ere gero banatzen da, kopuru hau banatzen da atal desberdinetan. Ohiko ekarpena da importanteena, esanguratsuena, honek hartu du 339 milioi euro, eta honek esan nahi du igoera aurreko urtearekiko 6,9koa izan dela. Eta duela 2 urtearekiko 12,4koa. Horrez gain, programa kontratuak ere bai sartuta daude, eta irakasleen soldata osagarriak eta azpiegiturak. Oro har, guztira hartzen baldin badugu, datu esanguratsuenak bi hauek dira. Guztirako aurrekontua eta ohiko ekarpenak. Bietan igoera nabarmenak izan direla.